Zuri berria bezala zera zu, uda berriakin hetzia, umetxoaren irria zera zu, ta horrela agurtzen zaitut. Egi esan ez dut normalean erabiltzen, ezin bestekoak direzen gauzetarako bakarrik, posta elektronikoa eta bar. Modu batera lortzea gatza diren gauzak eskuratzeko arloan, adibide bat motearren posible da etxetik urten barik Museo Britaniarra bizitatzea. Argi dago informazioa asko eta azkar eskuratzeko aukera emoten deuzkula. Uste dut ekimen bikaina dela eta horrela denbora pila bat aurreztu dezakegula egia esan. Nik oraindik ez dut erabili, baina ziur nago egingo dodala. Ta txartela eta erroldatzea oso erabilgarriak direla usteot. Momentu guztietan komunikatuta egotea eta informazioa partegatzea ahalbideratzen du adibidez MP3 fitxategiak hori edela. Ta oso interesgarria deritzot. Usteot oso txarto dagoela. Kulturarloan lanean dabiltzan jende askoren lana eta esfortzua espresatzea da ni zalantz barik horren aurkan hau. Zuzera erreka garbian ura